Grabatzen ari garen unean, goizeko 10:00-etatik 52 minutu igaro diren honetan, gaur hasiko den buruz buruko B serie txapelketako bigarren jardunaldiaren pronostikoa, nondik norakoak eta analisiak egingo ditugu, beraz, besterik gabe has gaitezen. Lehendabiziko norgehiagoka Iruñeko Labrit pilotalekuan jokatuko dute, B multzoari dagokion irabazleen arteko norgehiagokan Agirrek eta Larrazabalek. Hemen Asier Agirre aterako da favorito, lehengoan Senarren aurka maila ikeragarrian ikusi genuen, une oso gozoan dago Asier Agirre eta horrela harrapatu du txapelketak. Bestalde, Iker Larrazabal Aldaberen aurka azken zatian hobeto ikusi genuen, behar bada lehendabiziko zatian baina majo sufritu behar izan zuen Amurrioarrak, eta horrexegatik irtengo da Agirre favorito, une hobean iristen da, eta gainera tantoak amaitzen ere distira handiagoarekin. Naiz eta Larrazabalek tantoa amaitzerakoan abiadura gehiago sartu pilotari. Larrazabalek irabazteko Agirreri lehenik eta behin asko sakatu beharko dio, defensar ere ikeragarriari baita. Hankaz eta oso ongi dago Asier Agirre, eta ez du erraza izango Larrazabalek tantoa sartzea, eta behar bada horrek ere frustrazio puntu bat eragin diezaioken norgehiagokaren puntu zehatz batetik aurrera Amurrioarrari. Horregatik, gaurkoan Asier Agirre favorito. Eta beste norgehiagoka bihar jokatuko dute, kasu honetan Senarrek eta Aldabek, hemen behinat Senar irtengo da favorito, naiz eta Joseba Aldabek maila hobexeagoa eman zuen Larrazabalen aurka, Senarrek Agirreren aurka ez zuen ez bere erdirik eman eta ez bere erdirik emateko aukerarik izan, eta lehendabiziko partida zuen profesionaletan buruz-buru, gehien nabarmentzen den modalitateain batean behinat Senar buruz-burukoa da, baina Agirreren aurka ez zuen egun hori izan, eta horren ondorioz sekulako jipoia jasota itzuli behar izan zen etxera. Hala ere kolpe luzeko pilotaria da, eta aurrean Aldaberi arazori gabe, aurre egin beharko liokena. Horregatik hemen Senar favorito, eta Aldabek zer egin beharko du irabazteko, lehenik eta behin oso ongi sakatu beharko du, eta bigarren pilotaka da horretan iaune oro Senar behartu. Bestela Senarri pilota ahoko zuloan uzten badio, honek amaitzeko gaitasun handiak ditu eta are gehiago buruz-buru. Hauxe beraz, jardunaldiaren inguruan esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean ongi izan, agur.